Badakit jende guztiantzako prestatuta daola, baina ze jende jute da gehienak? Ze friki asko juten dira, edo ikastolatik eta bai juten dira, edo jendia bakarrik galdu jun? Kontatu pixka nola dinamika bertakoa. Azken finean, Urdaibai Berzenter gainera izena entzun da eta jentea pentsatu dezake bakarrik ornitologo frikientzako leku bet dala, baina esango zuet, baina guk ditugun bisitetatik 80% ez daki ezer hegaztiei buruz. Dira familiak, dira bisitariak etortzen direna turismo egitera, eta adibidez Bilbo ezagutzera, Donostia ezagutzera, baina gero nahi dutena naturan goiz bat igaro, edo arratsalde bat igaro, eta etortzen dira gure etxera esango genuke, eta antxe, aurkitzen dute edo deskubritzen dituzte askotan hegaztiak. Eta esate dute, ostras, baina hemen, kotxe aparkatu lekutxo batetan, 5 minutu oinez edo 2 minutu oinez, eta leku batera llegatu, eta ostra, horrelako hegazti piloa ikustea, eta horrelako dibertsitate handia ikustea, polita da. Eta noski, gero bisitari horiek ezagutzen dituzte horregaztiak, eta oso lan garrantzitsua egiten duguna beste alde, da ingurumen hezkuntza gure eskolaguneekin. Bai, eskoletatik, ikastoletatik, bai. Eta noski, oso gertu dago, inguru guztitik etortzeko aukera dago, orain ez. Orain ez, baina, nola moldatu zeate pandemia garaian da, zemuz izan da... Ondo, ez da? Bai, a ber, azken finean, bisitarieri eta itxita, mobilidade arazoak eta egon dira, baina, komentatu behar dut zuet, gu bisitariak izate ditugu in situ edo bertara etortzen dianak, baina igazko urtea izan da guretzako oso oparoa ona. Oparoa, bai. Guk hainbat teknika dauzkagu hegaztia jarraitzeko eta zuzenekoak dauzkagu, kamerak dauzkagu, zuet dauzkazuen moduan. Hori kiston puntazo. Eta esan gendun, katxiz laporra, jendea zin baldin bada guregan etorri, guazen gu euren etxeetara hurbiltzera. Eta orduan sortu genduen horrelako zuzeneko emanaldi bat, moldatu zeate era berri. Bai, eta jendeari ireki diogu horrelako lehiotxo bat, euren sofa eta euren etxeetara, eta egon izan gara zuzenekoak egiten egunero zuzeneko pare bat, eta erakusten zelako aberastasuna dagoen Urdaibain eta gure proiektua zeintzu dian. Eta benetan, 300.000 bisitari izan ditugu. 300.000? Bai. Zerbait guk ere... Ze horri aldetan inalda hau ikusi? Nun topatez? Baitu, guk horri aldea daukagu, gure web horria, berzenter.org, eta hortxe sartu eta hortxe ikusiko duzu olako telebistantzeko bat, eta zuzenean Urdaibai, eta hortxe klikatzen bali baduzue, agertuko zaizue gure telebista zuzenean. Eta erakutsiko izkizue, handauden hegaztiak, zelako paisaia daukagun, eta hitz egiten dugu guztia. Ze ona. Eharra izan behar du, jun, da bertan ikustia, baina jun, da ez daudela, eta iristen ikustia, nola iritsi dian hori da izan behar du, kiston goxamen. Eta hori da gure ilusioetariko bat, daukagu holan sarreran horrelako pantaila handi bat, guk esaten dugu gure etxea dela museo bizi bat, ez da? Naturako museo bizi bat, eta han ez dituzu delan panel asko ikusiko idatziak, eta holan, ez, erabiltzen duguna da, batez ere pantailak, eta bideoak eta zuzeneko emanaldiak. Eta antxe iritsi, eta antxe ikuste duzu sarreran, zeintzu diren egun horretako hegaldiak. Oin gainera garai honetan, migrazioko garaian, iparrerantza zenean ikustea, gaur etorri dira lehenengo enarak, edo iritsi dira lehenengo sankaluzeak, eta antxe ikuste duzu zer ikusi zenezaken, momentu horretan gure pista partikularrean. Azken finean, guk esaten duguna, Urdaibai, Txingudi, Salburua, hori edana dira hegaztientzako aireportuak, leku batzuk, non eskala bat egiten duten, beste leku batzutara irateko, guk egiten dugun antzera. Eta bien bietartan, apurtxoa jan, atxeen hartu eta bidaia jarraitu. Horra didez, noiz laguntze zaie jakin aldetikan, jartze zaie zerbait jateko ez da ona bertan lagundu izateko, alde batetik endu dion gure etxeekin, gure errekekin, gure dikekin, hainbeste gauza, jartze zaio laguntza batzuk, edo ideia da naturalki izatia historia? Beitu, guk normalean kanpoan dauden hegaztieri ez digu janari jartzen, hegazti txikiei bai, neguan badaukagu proiektu bat, inguruk hegaztiak deitzen dana, eta hor bai jartze dizkiegu horrelako janleku batzuk, neguko janleku batzuk, hortxe ekarri dizkizuet batzuk lan ikusteko moduan, eta hortxe jartzen dizkiegu... Eta hortxe jartzen dizkiegu, horrelako kutixi batzuk, eta onjoak eta ez, baina holane pipa batzuk, eta kakauet batzuk, eta hortxe hurbiltzen dira denak, oin. Kanpoan bizi direnak, migratzen datozenak, hoiei guk bai saiatzen gara, horrelako jatetxe bat moduan egiten,
baina ingurua kudeatzen. Claro. Ingurua kudeatzen, eta beraiek aurkitzen dute, guk ez dugu ezer jartzen. Ura dagoen lekuan, hortxe dago bizia, eta bizia dagoen lekuan, jana. Urdaibai neharra da, nola dagoen gaina urgazia hemendikan, urgeza hemendikan, eta horrek danak sortzen duen... Bai, aberastasuna, ez da? Azkenean, habitat txiki pila bat sortzen dira, irlatxoak, urgazia, urgeza, urgazigeza, artadia daukagu alboan, altzadiak, leskadiak, eta horre sortzen duena da biodibertsitate handia. Zer da ezin duna falta, bueno, urgeza, nik uste behar dutela bai o bai, no? Urgazillak ez dakit aberastasuna mateion, kiskillak eta gauzak eta jakiak ez da? Bai. Baina zer gehiago ezin du falta, zer da garrantzitsua bertan, aberek egon behar due, edo ez da beharrezkoa, edo... Bai, behitu, gure hegaztiak, hegazti guztiak, dia... Barkatu jazu, Bai, esan, zu jarraitu. Itzin da lan egin behar dugu aldi berrian, noski, ez que bai, zeretan lana... Itzin aldezun neurrian, hauetako burutxo batzuk egiten. Klak, soltetan, bai. Bale, eta babadin jotzut, gure hegaztiak, gure moduan oso moko fina dira. Eta, noski, zuk esan duzu kiskilak, angulak ere sartzen dira. Bai, angulak ere sartzen dira, eta horrelako janaria beharrezkoa daukate. Oin, gertatzen dena da, baita ere beste gauza bat oso garrantzitsua da lasaitasuna. Eta sarritan, gure inguruetan falta den gauza bat da, eta garrantzitsua, ze batzutan, edo txakurra dialata, edo jendea dalata, kirola egiten, bai kanoekin eta horrelakoekin, behintzat, behar dutena da, lasai egotia. Lasai egotia, bestela, bai, albo eta behira eta ezin du egon bazkaltzen lasai, no? Joseba, argian txikitxoa nahi dozuz? Bai, hori bi tanin edo hola eta listo. Bai. Orduan lasaitasuna da pixkat falta zaioena orduan, ez da? Bai, leku askotan bai. Azken finean, hegaztiek hori bilatzen dute. Jana eta loiteko aukera. Lasai egoteko aukera.